baina errealidadean gertatzen direnak beti kastigatzen gaituztela modu kupida gabean, eta hemen ikusten kasutan beretan dira zirraratu egiten zaituztenak eta izutu noraino iritsi daitekeen gizakumea edo emakumea bere gaiztoa, eta hemen dagoaz. Alde horretatik hori izan zen, nolabait ere txunditu ninduena, eta nolabait ere koska bat alutzago joatea, eta probatzea generotik edo literaturatik bertatik baino beste bide bat jorratzea nolabait ere esparro berean, Gustavo Herrian eta novela beltzaren esparruetan. Eta Tigrearen emaztea oso diferentea da, kasu Jugoslavia ohiko jatorretik dator emakume hau, Txipren, Egipton bizia estatu batuetara joan eta han idatzitako liburua da. Gaztea, egilea oso gaztea, eta nolabait ere garai bateko guk beti mutrikutatik esatu dugun Jugoslavia, Serbia horret izana, mundu hori, Balkanak nolabait ere ez da, Europako 20. mendeko nolabaiteko arazo guztien ardatzean egon da mundu hori, eta oraindik akuñatu ere egin dituna termino balkanizazioa eta horako kontua. Azken finean zan purpurri oso herri eta ohitura eta kultura desberdinen gurutzaketa bat eta biakurtze bat izan da mundu hori. Jugoslavia zan azken finean dena biltzen zituna, baina oso nazio eta sentimentu oso diferentetako lurraldeak. Gero agertzen jundian bezala, ez da oso Montenegro. Orduan, baita ere, ekialdeare oso gertu, Turkia oso gertu dago, eta mairuak ere oso gertu daude. Eta hortik aparte munduarek, aretatik etorri da, hori tradizioarekin eta kontatze ahoskotasunarekin eta tradizioa dakaten bisu ere izugarria da. Eta hori da hemen agertzen dena, ez da. Inoiz, kritiketan da horrela, New York Times eta horrekoetan konparatu izan dute kontatzeko erangatik eta García Márquezek etorri dakaten irudimenezko etorri hori, ez da nolabiteko Kolombia edo Ameriketako oian izugarri haietatik irudimenak ze indarra hartzen dituen eta eta hemen erantzeko zerbait dago, ez da, hemen kontatzen dena azken finean da gaur egundik kontatuta dago, protagonista Natalia, emakume neska bada, neska medikoa da, eta bere aitonak izan dako harreman oso estu izan zen, eta bere aitonak kontatzen dituen historiak Bigarren Mundu Gerrarekin eta nola bombardeatu zuten, alemanak funtzienean Serbiara bombardeatu zuten hiria, eta zoologikoko animali guztiak ateratzen espantuan, eta iesean, eta horietako bat tigrea, eta tigre horrek izan zuen ibilbidean, ez da, ibilbide horretan, emaztea, tigrean emaztea, gormutu bat, mairua eta gormutuak bere senarrak jipoitzen zuen emakume batekin, gertatu zen harreman fantastiko bat, ez da, fantastikoa. Hoi da, kontatzen da, ardatza nola baitere, eta gona zean, eta hor tartekatzen dira baitere beste historio asko, ez da, denak ere irudimen da realidade eta fantasierekin oso nahaztuta.